Itxasondo, Goierrin kokatutako udalerria da. Landa Gipuzko 32 programa osatzen duten udalerrien artean, biztanle gehien dituztenetako bat da. Itxasondon etorlurrek kudeatutako proiektua udaletxearen eraberritzea da. 1965. Urtean eraikitako eraikin hau herrigunean dago, kale nagusia herriko plaza bihurtzen den espazioari so eginez. Eraikinak arkupedun etxabea eta beste bi solairu ditu. Guztira, 650 metro karratu inguruko azalera eraikia duelarik. Eraberritze honi bi arrazoi nagusigatik ekin zaio. Batetik, herritarren behar berriei modu egokian erantzuteko, eta bestetik, energia aurrezpena eta eraginkortasuna helburu izanik, eraikinak ez zituen isolamendu termiko nahiz instalazio egokiak ezartzeko. Bestein bat ekimenetan bezala, etorlurrek proiektuenetan duen parte hartzea, udalarekin batera eraberritzeak bete beharreko baldintza programa eta behar teknikoak zehaztuaz hasi zen. Lehen paus hori eman ondoren, arkitekturei deia lehiaketa deitu zen. Deialdi horren ondorioz, 8 proposamen jaso ziren. Jarraian, udaleko eta etorlurreko kideek osatutako epaime batek, proposamen horien artean 5 aukeratu zituen. Azkenik, herritarren partaidetza prozesu baten bitartez, ALD bulegoak aurkeztutako proposamena aukeratu zen irabazle. Garaiaren irudian inspiratutako proiektua hau irabazle egin zuen ezaugarri nagusia, programaren interpretazio eta garapen egokia izan zen. Horrela, kaleko mailan erabilera publikoenak kokatuko dira, hala nola ludoteka eta liburutegia. Lehenengo solairuan berriz udaletxearen areto nagusia kokatuko dira, eta bigarren solairuan azkenik udaletxeko administrazio bulegoak. Zentzu berean, gaur egun beheko oina eta lehenengoa lotzen dituen eskailera eraistea proposatzen da, eta eraikinaren erdigunean kokatuko den beste eskailera batek ordezkatzea. Modu horretan, igogailua eta eskailera komunikazio bertikalen gune bakarrean kokatuko dira eta horiekin batera bestelako espazio zerbitzariak. Espazio hau, eraikinaren erdialdean kokatuaz, erabilera desberdinak modu berezian funtzionatzea ahalbidetuko da. Izan ere, solairu bakoitzak oso erabilera ezberdinak izango ditu.